dan hori, geurie eta zeuena dan irrati honetara. Gaur elkarrizketetan, daku Igor San Cristobal izpizua, itxas esentxa aditua. Kaixo, Igor, zelan zabiltz? Kaixo, ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko geu asotiaren, baki gu ganera bermiotik zauzela holan tantaka eta gaur geu asotie eskertuten da, bai, zeuri? Bai, nugu posik, zolk asoten gamin. Oso ondo. Bueno, bazen duten moduen, Igorrek itxasientxa aditua da, berak, zeuni non ikasizun? Nik Las Palmasen ikasen hauen. Ah, bai, Las Palmasen, Canarias. Las Palmas de Gran Canaria, bai. Oso ondo. Bueno, bera bermiotarra da, esan duten moduen, eta ze suposatzen hau Igor zure txatori, bermiotarra esati, markaintzu zeure bokazinue doitzen zuen lan hau ikasteko, zer ikusedako bermiotarra esati eta ikasizun hori lotute da era batien, edo ez da lotute? Bueno, bai, nik uste bai ez da. Bueno, lehenengo gauzie zer suposatzen nauen bermiotarra esati, arrotasunez bizioten izaera bat, ez da, azkenien, bigarren, zure galderako, bigarren parte erantzuteko, nok esteko hemen lenguso bat, osaba bat, atxitxe bat, osago da hori, ez da, arrantza munduen ganien, zenide lotute, eta orduan zentzu horretan, segurazki bai, eukiko, ondori zuen nire bokazioen, ez da, nik gaztetan bai gogoratzen dut, ezaten eustiela nire gurasuek, atxitxek eta, jarraitzeko estudizetan, jarraitzeko ikasketak, eta hori inauen, bai, gaize, hori hartu nauen, ez da, itxasintzeak, eta, bai, suposatzen dut, ondorizo edo efektu handizoki, bala. Da hori esan gauze bakarra bultzatu zintuena hori, arlo horretara, espezializati edo... Bueno, zaletasune nik eukin zote txikitzen asko etxen hauen hori eslanda peskazu marina, eta orduan, itxasoko azken ondue, eta ikustie, sentidutie, guztatzen jazten, da orduan, hori ala nolan erutie profesio batetara, itxasintzeak hor zagoen. Besti esan, itxasora joati, bai hori nire sasoien normalin esaten euskun gure gurasuek, azkenengoko gauzizala itxasazutie, ez da. Hau galderi ez dator hildora, azkanien askok ez dakizilez, zupakizu zer dan itxukize? Itxukize, bai, tiburoi txikitzuet. Erderaz? Ez da, erderaz soaino ez torkote izena. Uste dut esan estila bainola, koralio edo kolario edo algo zeu zer da. Bai, hori izango da. Bai, askotan izen, herriko izenak, askotan, segun zer herritzen, era batera, beste era batera, esaten jatzuie, ditxuten jatzuie gauzeri, eta orduen, itxuki ze bai, izango hori, kolari bai. Bai, tiburoi txikitzue. Bai. Oso ondo, gaur egun zure lana zertan datza zehazki, apurtzuet, danok ulertuteko zerritzen zuen, zertan espezializezaran edo zeure egunerokotasunien zerritzen zu zeure lanien. Bai, nik izan, aldera hona da, porque itxasintziak berez oso gauze zabala da, oso anitze, horre kanpo asko ikasten dire, geologia aldetik, oceanografize, ikasten dire, gauze pila ikasten dire, itxasintzetan da. Nik itxas baliabi eta etik nauen, arrantza gazlotuta gehiago, ez da? Eta konkretuki, egunerokotasunien nik orain frantziko enpresa bat nintzako etxen dut lan, CLS deko izena, eta, horrek produktu asko deko eta nik, arrantza munduen sartungo diren edozein produktutan aholkulari, lehen gauzie, gero, konkretuki, katzat deitzen da programa bat azitzen dut lan asko, katzatek dekoz eskaintzen dauz mapa oceanografiko pilo bat, bilduma nahiko zabalena segurazki merkatuen, eta horre azitzen dut lan, hor dauz, holan jentik harin irurteteko, temperature mapak, plankton mapak, korrontan mapak, gazitasuna, zooplaktona, mikronektona, gauza pilo bat, ez da, eta orduan horrek erabiltzen doaz, lehenengo guzie interpretazio bat eitzeko, eta arrantza egongo dan aukera sonaldiek topateko,
eta hori astero itzen dut, gazteko egun bakoitzean, aukeratzen dut munduko zonalde desberdin bet, eta bertan lan egiten dauen arrantzalei botanten deutzegu olako interpretazio bat. Eta gero bestalde batetik egiten dudana da formakuntza, formakuntza, porque azkenien, frantses enpresa honek beti pentsau dau, kapitzenak eurek emi dabil euren interpretazioa, eta orduan guk itzen dugune da, esaldu, mapa bakotzak, zer moten dutzun, ze onure, ze topa, ze bilatu, eta, formakuntza be, nabili ematen, azkenengo 15 urtetan edo, gutxinez, bai. Zeure helbide frantxiko CLS, esan zu? Bai, CLS da frantxiko agentzi espazialan edo espazialetik urten zaben enpresa bat, produktu asko dekoz, ez bakarrik itxasorako, bai lurrerako bai, eta hor jente pioa da egiten daulan, dik itxetu lan, hor itxaseko produktuekaz, bai, eta zehazki katzatagaz, bai. Lehen mikrofonotik kanpo bezaztazu urte pilo bat inzan zule ametik asti teknalian, ez da? Bai, ganera bitu egoitza bizetan, 10 urte hemen Sukarrietan lehenengo, gero zuen nintzen beste 10 urte Pasaiko egoitzara, eta oso posik, bai hemen da baian, eta, gero aukera hau egon zan, frantsesagaz, eta, frantsesa oso enpresa potentea da, eta nik neupe, astin oso gustora egon nahi, da, hor dauz urtiek ez da, akuste oso aldaketa baten biharra, zure bizimoduen aldaketa batek, uste oso ondure bat ekarkotzule eta horregatxik egin hauen bai aldaketie. Eta horrek eraman nindun, metik kanpo bizitzen, baina Donosti bizinaz, ontsegia 16-18 urte, eta han posik, haben posik, naratan posik, naratan doztoki. Donosterrak azganea posiba zauze, primeran. Batzuk aklaratet diez, beste batzuk ez, azkanien bizimodu Euskal Herrezen itzen zu, da... Ondo, ez da? Bai, urte bete inauen bertan frantzime bai, osea, horre saltu eman egon ebanien emetik astitik CLS-era, Toulousea zuen nintzen, bertan da, agentzi espazialan, enpresa nekutxu, eta bertan nintzen talde bat sortzera, urte bete ingen duen bertan, umiek egon zirien semalabak bertako eskola publikoan, oso ondo, oso gustora, eta gu familia guztien zuen ginen bertak urte bete, eta gero bueltan ja, akordi basan, hemen jarraitzie bai, hori harri neukan. Oso ondo. Azalduzu apurtxu bet teknologi hori, ez dakitze garbi badan programa bat, edo badan azalduzun hori badan soporte bat, edo teknologi horretan apurtxu bet gizau esakonduteko, ze teknologi da berez, edo ze teknologi horrek ze baliabide itzen dauz bere ganatu arraintaldiek eta topateko, zelan, ze aldaketa ekarri dago honek arrantzan? Hau teknologize, hau satelite bitartez sortzen diren irudizek, teledetekzioa da esaten jatzo, eta berez teledetekzioaren bitartezuk ez dozuz arraintaldeak ikusten, da metodo indirekto bat, ez da, arrainien presentzize ikusteko edo topateko horrek teletekniak bote dutzune da neurketa batzuk itsasazalean eta horrek uste duzu non dauzen kondizio hobeak arrain talde horren presentzia topateko, ez da, arrainek zuzenen ez dozuz ikusten. Orduan, satelite pilo bat hauz, bakotzak era bateko neurrizek hartze dutzuz, eta segun infrarrojoa, visiblea, hor espektro elektromagnetiko banda horretan, gauze asko dauz, eta orduen segun ze erabili, emotetzu gauze bat, temperatura, fitoplankton konzentrazioa, aldozu aizeak, aldize aldozu korrontak neurtu edo hori ikertu, ez da. Da hori dana satelitetik, kamarakaz, da beste hainbat medidoregaz, no? Azkenien kamara tire, bisiblean ikusi biharrien, ikusten dago beste espektro elektromagnetikoaren, beste zonalde batzutan, eta orduen neurtzen dutzu, zenbote dutzu, beste neurri batzuk, ez da. Ez bakarrik koloriek, baizik eta beste guze batzuk, temperatura, esan duten moduen, edo ondulazioa, edo beste, bai. Oso interesgarri teknologia hori. Uste dute hori indalagitxe ikusi izan dutela holako flipau batzuk Atlantidaen bile, eta uste dut holako gauzek erabiltzen zen dabila holako gauzek
espazioetik analizeteko ez daize bardine badan, bai, topateko olako beste, asalin ez dizen ikusten beste estrukturek edo lakuek. Bai. Gero ja arrainek berez neurtzeko edo topateko, ja erabiltzen da gisa akustika, ez da, osea, berto zu itxaso barruan sartu, hori ezin dozu erabili satelite batetatik, hori ja jartzen dozu urasalien neurgailu batzuk, instrumento batzuk, eta akustika bitartez normalan, ez da. Eta orduan, zentzu horretan, hori desberdintasune, teledetekzioak satelitetik emoteotzune da, gauze indirekto bat, ez da. Ez arraine, baizik eta kondizio honak arraineen presentzia probabilidade handiagoa, topateko, ez da, hori da, probet, teledetekzioaren ekarria, ez da. Gero, bai, hombre, gauze oso on bateko, zuk azkenien itxas oso zabala da, kriston ditzantzizekin bidie arrainiek topateko, eskara, hemen, herrizin eskara, ez dugu imagineten horlako atunontzi bat ez lako distantzizek eta zelako kostueteko zan, esplazamientoak, eta orduen teledetekzioak ematen dozuna da, ikuspegi oso handibet, eta gero, txas zabal horretan, ikustia, bitu, hemen bilatukot, han baino gehiago, ze hemen kondizio beha eta hoz, da orduan, aukera gehiago dekotaz, hemen arraino topateko, ez da. Orduan da, lehenengo aproximazio hori moteotzu, ez da. Gero ja, behar duzuz beste instrumento batzu, ja konkretuki zonalde horretan, arrainak topateko. Claro, da horrekin godiz konbine, no? Incluso bat bestigaz, da... Exactamente, komplementa etxen dire, eta zentzu horretan, izan Euskal Herriko arrantzaliek eta enpresa guztizek hemen generalien oso aurreratute da, inbertsio oso fortateko eta dana erabiltzen dabe, aukeran dagoen dana erabiltzen dagoe, porque esaten dutzuten moduen, itxasue oso zabala da, eta dana da gitxi, dana da asko, dana da gitxi, dana berabili. Oso ondo. Orduen, zeuk esazu moduen, horrekaz enpresakaz, ongo dizain bate kanpokuek eta Bermiokuek, bai. Bermioko enpresa horrekaz belan eitzen zulan, zelan da eurekaz harreman hori, euren egunerotasunien, zer alzu zan, ezin zuen esan ez esan, zer alzu konta horreri gehizen bat Bermioko enpresakaz eitzen zunien lan? Ondo, oso ondo, nik harreman hona dekot danakaz, egin esan, ez dekot leholan niku ondo arreri oso eukiot beti, nik eurekaz, eta nik posik neutratuen, eta posik ganera, menda ozen enpresan injarra ikusitxe, ez da rotasunez ikustu, eta segiz esan mundu mailan bai, guk askanien katzata 20 urte daruen merkatuen, da igual 200 barkotan baino gehiago gongo da, eta bai, internazional, osea, herrialde askotako enpresateko guz, eta orduen gure Bermeoko enpresak alderatzea, konparatzea horrekaz, eta ikustea ze fuertea tiran, arrotasunez bizi dut, egiz esan, nahiz eta ni azkenin hornitzaile banaz, ena guren barruen beharrien, bai, posik ikuste dut, ze fuertea tiran, ez da. Eurentzako alzara esan apurtxu bete orakulo bezala, euredako euren sistemak, zuk eurekaz hartu emon hori da apurtxu bete goitxik, no? Zabiltzen... ez du ezako arrantzako jaunkoiko bat ere, aur zauzen izaten nondik hipotesisek, azkan hipotesisek esango diz, oso zehatzak zeukitzen zuen nerketan arabera, ez da? Ja, ez, nik ez dut zentiten nire buru eolan, hemen jente oso potenti dau, zentzu askotan, eta hemen ni granito bat naz, ez da... Egoet esan ez da, sortuten harreman bat en plan... galdute gauz, ia, norantxin bidu edo, ez du topaten, da aurretizko itzen da lan bat, eta ja oso programata dau, no? Bai, batzutan bai, holan zehazki izan dozun modunez, batzutan nik harramana dekot, esate itzen dagoie, ditzuten doztie, eta, zuze oste dozu zonalde honek, nik hemen ikusten dut askondizio hona, zuze oste dozu, igual konfirmeteko itxute doztie, edo igual nora esien, edo, bai, aholkulari bile batzutan baitz. Orduan baitzara orakuloa, purbet. Iparrorratz bat, no? Eurentzako. Badinotzut eureteko teknologia asko, eta gainera oso potentitire, jente oso espertu, oso ona deko guamen arrantzan munduen, así que, bai. Hori beti entzudu Bermion, ez da. Arek patroiek,
ez dakigu zelan itzen dago, beti itzen dago hartun. Igual beste batzutan bai, beste batzutan ez, hor instinto punto bat behongo da nio mantenduten dana patroietan. Eta jakituri bet, pasaten dana, esperientzize bai. Oinordeko zen horre bestutatik semitara, eta formakuntza dago atzetik, enpresana, eta bai, egiz esan. Da, haulan, eskala baten iminitxe, ze paper jolasten da Bermioko enpresak nazioarteko arrantza panorama horretan, ze beti entzundu punteru garala, hori atunetan edo beste espezie batzutan, zuk zelan ikusten zu hori Bermiotoko edo Euskal Herriko maileko enpresak internazionalki konparata? Hombre, lehenenkoko, igual, esango neukena hemen da, Bermio dela oso fuertie, batez be, espezie pelagikoen arrantzan, ez da, guke atuna dekogu hemen, batez be oso lan dute, ez da, Gote esan, badozela beste herrialde batzuk, oso fuertet izenak gu bestekuek, beste espezize batzutan, ez da? Claro. Sakoneko, badibes, ondarru dago espezializeta gehiago beti izan da, sakoneko ondoko espezizetan, ez da? Errapiek, edo oiarrak, edo horrelako espezizek, ez da? Bermio neiku oso fuertie da, gote esan neiku zehaztute dauela atunekaz eta espezie pelagikuekaz, ez da? Zentzurdean oso fuertie da. Ez bakarrik Europa mailen, baizik eta mundu mailan, eta enpresak oso fuertetire, eta horren ondorizoz, meko ordezkarizek juten dire, eta ganera hotz osenaga juten dire, internazionalki goten diren foruetara eta batzaratara, esango nuke, bai Pasifikoan, bai Indikoan eta bai Atlantikoan, ez da? Hori hor dau, eta hori, gizesan, postuteku eta arrotzeko da. Espezie pelagikuek berroitzen dunien, bakarri da arrantza mota zelan ze sare edo erabiltzen dan, edo gizau, edo zabalau da hori terminue? Bai, espezie pelagikutire, ezaugarri batzuteko hien arrain klase bat, ez da? Azkenean, bizi dizenak, zonalde pelagikuen. Ez diez bizi itxasoko onduegaz asozizeta. Pelagiku da, azalien edo dauzena, no? Bai, azalien edo lehenengoko esanguz, 200 metrotan. Batzutan etxen dagoie, beste, bera goten dire, bajatuten dire, tarteka, euren bizimodoko gehizena, etxen dagoie, lehenengoko 300 metrotan. Nik ez tozakin, nire atuna asko ustetan, klaro, ja bokadiun dagoen nien, ez tozakin nondik da bilen harinau. Oso ondo. Gero egon dire hemen, beti historikoki, egon da beste arrantza klase batzuk, bezeuekaz, lebatzakaz, badauz, beste horrek adibidez ez dire pelagikuak, ez da? Azkenin era, errez bat koloriekaz, ez da, ezetzetuteko, ez da? Urdinek eta dizenak egizaldiz azalekuek. Hori de, pelagikuek normalien goikaltik iluna hauek esaten diez, eure baino gora hau da zen, arrapakeri batek ez ikusteko, eta beti eta deko zonaldie zuritxu haue, edo ritxu aukitzen dauie, betik gorantz ikusten dauen arrapakeri batek, presa hori, ez da, ez ikusteko. Horretire, normalien pelagiko galboko esaten dire. Eta gero beste guztizek, beste espezie asko, dauzenak, ikuste dozuz, marroie, gorrizka hauek, edo beste kolore batzuk, ez da. Batzuk kamuflaje igual, edo zonatan bizi dizen bebai, ez da? Gero hori bebai, gero hori bebai. Txizkenan pelagikoen bizitizan, normalien dizaten dire, hori urdin ilune. Segitzi dakigu, azkanin ditxosuri buruz, zetuten duz arrainek, da ikusten duz hainbat dokumental, azkanin oso gitzi dakigu ditxosue oso bala da. Eta etorkizunera, holan, begira kada bat intxe, ze erronka, bakitz galdera gatxadana zurentzako, bai pronostiko bat inbiko basanzun, zein dira hori Euskal Arrantzan edo Arrantza Generalien, Bermiota Arrantzat edo beste enpresa guztizentzat etorkizunerako erronka nagusize, zein ikusten zu aldala esan? Hombre, lehelau, baliabide mantenidu bide, ez da? Azkeni negozio bata, baliabide, mugateko zen baliabide bata, arrantza, orduan zentzu horretan, bideragarritasun bet lortu bide. Neiku ondo da lortute, esango neukenik. Azkenien arrantzaliek neiku, osea, zaken nola esan,
Bai, kaladeruk jabon da konsientzizeta dauz, euretik Claro. lehenengoko dauzena, konsientzizeta, gero, hemen Euskal Herri mailen zeulen aipatu dozun asti oso potentie da, eta zentzurretan aholku eta ikerketa sakonak, urti eta emoten, da eskaintzen, eta zentzurretan ikuste dut, oso puzzle, oso tortilla ona osatute dauela ja, eta baliabideak lortuko dizela bideragarri, era bideragarri baten arrantzatuti, ez da. Gero, beste gauze bata gizarte mailan, ez da. Gizarte mailan egize da ikusten dugu, gero eta jente gitxe hauek dauela zune arrantza mundora, azkenien egun eta bizimodu ez da erresa, etxetik kanpo zauz egun piloa, eta orduen hori manteniteko, arrantza gure hau mantenidu, hori erakargarrien bide, eta hor ez dut ikusten hain, ikusiko gu, zer badauz, galdera ikurrak ez da. Bai, da be, bai, hau ez da zeure arlue igual, bai, beste meloi handi bete esango zandan, arrain horrek bai jaten dabina, plastikuek, mikroplastikuek, eta hori dana, euren arrainen osasune be bai. Bai, poluzioa oso hori zentzu askotan, toki denatan da arazo, eta toki denatan da ardura, ez da esan hori, ez? Bai, arduratu migara horre, azkanien guk jaten du, eurek jaten dabiena, guk botaten dune, eurek jaten dabie, eta guk azkanien aurri behakabaten duzaten. Bai, eta uretan dau, ez bakarrik soliduek, usten dizen soliduek, baizik eta gero mikroplastikuk hor dauz, eta orduen horrek azkenien geugan datoz, barriro bueltan, eta, hori ez da arrantzalien arazo, baizik eta gizarte guztizen arazo, ez da, azkenien itxosue bada, tamalez zabor piloa bertan bukatzen dau, eta orduen, denoken bideo apurtxu bezentzu horretan hausnarketa bat, eta konsientzize, porque eiz esan, hori gero eta okerra du. Hor zentzurtan ez du ipinio dino soluziorik, ez du topa. Jungo gara, ja, espabile biku. Bai. Da hau galderi be, ustot niretzako, nik idatzi dut, bai ez dakitxe zuke albazu kontestaz, azkanien teknologi batzuk manejaten zuie gaur egun, zuk nora uste dut ez garala heldu teknologi horren mugara, no? Edo heldu bagaran, seguramente urtengo daukero besteren bat, zelan ikusten zuretako teknologioen etorkizuna, edo nondi jungo dan, bako zu idearik Bai, teknologiak, ikerketa gaz bat due, ikerketa oso garrantzitsua da zentzu guztietan, bai arrainien bizimoduan eta zentzu guztietan, hori jarraitu inbide ikertzen, zetana ez dakigu eserrez, hori asko zati da, bai, gote esan asko falta dela, desde luego, eta ez dugula bukatu. Eta gero nik uste dut teknologia berez zuk esan gure dozune, ez dakit amabost hogei urte edo... Dana du garatuten asko, abizadan dizendu dana, dana garatzen da, eta orduen, nik uste dut, hasieran urten ikusitxe hori apurtze proiektaten bada aurrerantz, nik esango nuke, segurazki, eta zehaztasun handiagoaz neurtzeko gai esango garala, eta horrek erungo gaitxuz, segurazki hobeto topaten guk arrantzatu behar dauzan edo gure dauzan espeziziek, ez da, zehaztasun handiagoaz, eta gero ez bakarrik espezize, baizik eta baita ere tailak, ez da, helduak edo taila emankorragoak edo ekonomikoki obieti zen tailak, ez da, beti bideragarritasuna mantenduz. Horretara doa, teknologizia azkenien, azkenien merkatuek hori eskatzen dauelakon. Merkatuek eskatzen dago, gero eta zehatzak esatie, gure duguzen espeziesek atrapaten, ez da. Eta tailak, orduan azkenien eskatute dutzegu hori teknologia produzitzen duten horrei, eta orduan horrek hori dauz garatuten, ez da. Oso, no? Azkanin dana da kate bat, ez da? Guk itxen dune, zelan itxen duen ikerketak, zelan erabiltzen duen teknologize,
kaladeruek mantendu, eta apurtxu eta aldun meiden, sozialki esan zu moduen, geure elikadura eta zaborra, bai, botaten duna itxosora. Bai, hori da. Oso ondo, Igor. Azkaningoko galderatara ingu, zelan, edo ze aholku emongo zeuke, badakitza aholkuk emoti ez tala igual olako gauze erreza, bai adibidez, ze aholku emongo zeuke gazte bateri, holan, ikusten atxona itxasue, zeure moduen, edo bestera batera zean zu azkanin zure espezialidadie oso zabala dela, ze aholku emongo zazun olako, gazte bateri gudagoena ikasi olako zeuzer, edo interesa dakona behintxet. Bueno, bai, zeu esan zune aholku emoteko, nahi ni aholku emole bat, bai, ni pentsaten dut, nik desde luego oso posik nauen joten bidiegaz, eta nik uste dut itxasora zuti gauze politxe dela, eta orduan aholku baino gehiago nik esango nuke, informati oso importanti dela, hemen badauz gaur egun informazio iturri asko, eta gero agian, igual esango nuke baita ere, probateko, beti da gauze hona, eta haizu, ez bai etxo gustaten, kanbize, bai, itxas zintzeak azkenien, bai, gudot esan, gauze oso zabala dela, ez da bala bakarrik arrantza mundu, beti zuk aipatu duzuz poluzinoa, kontaminazioa, hor zentzurretan be asko dago itxeko, eta zentzurretan portuetako udalerri guztizek, biharra dago itxeko, asko itxen daude, bai asko dago itxeko, eta hortik ere, itxas zintzean asko ikasten da, ez da, orduan badauze horre, bide asko aldizen aukeratu, eta nik bai, uste dute oso politxe dela. Igual esango esan dan apurtxue eta aholkue, bota bidun bat, itxidako la gustatzen atxona, bai ikusi txapurzuet ze beharri izan dauzen, aurrek igual mongotxo lanada topateko. Bai, nik uste dut lehenengo esan zuen hori, ze gustatzen jatzon, hori dela importantiena, azkenien biharra ogibidi ordu asko sartzen duguz, eta orduen oso garrantzitsu edaz gustatzen jatzen eitxi ez da. Eta gero, nik uste dut gaur egun ogibide gehizien eta zela satureta, orduen egiz esan, hobeto tiretu ze gustatzen jatzun, eta gero, hortik, goten dire beti leku bezirrekituek, non noperan biharra sartzeko, ez da? Uste donik, ez dakitz. Oso ondo, eskertuten da zure aholku dana bai, azkanien gaztiek oso galdute oten diez, eta seguramente askori gustako datzu itxosoko mundue, eta hor dako erramintxe gizau aukeratuteko. Bai, normala da, galdute otie, nik petxaren dut horretaz urtiekaz nupe, ez dutela dokin klaru, zer guoten esan. Da gero, bidie eitzen zuez, eta zentzurden, haulan da, ez da. Hauri be, zintzi da, no? Ensaio y error. Ensaio y error. Claro. Oso ondo, gaur, IEBT honetako preguntetara, azkenengoko preguntetara guez, hau sorpresa esaten da beti. Ondo da. Ongo hien dan harintxagu, pertsonala da, ian hondik urteten dozkun Igorrek. Igor, San Cristobal Izpizua, zurentzako zer da zoriontasuna? Zoriontasuna zer da nitzako da oreka emozional bat, pozik gustora sentituti, hori zoriontasuna nitzako, bai. Ostras, harin, jentik, goien, haudales galdera bat beti, zerako preguntek itzen zuen, oso ondo erantzunte eta oso harin, ikusten da zintxelari zezarala eta oso ondo dako zuna. Pozik zabiltzo duen, ez da, gustora... Bai, gora bera beti dauz, bai, ni posina nire bizimo dugaz, bai. Ja listo, galderak akaba diez, horren gitzen duna da, geure elkarrizketatuari, azkanengoko zeuk aukeratu bizu kantatxu bet, zeure elkarrizketako irratsaio hau bukatuteko. Orduen... Kantatxu bet? Bai, bota kanta bat, artista interprete, hemen imingot, eta akabadu... Hori desaiago nietzako. Bai? Jo, ebitu zelako dizen honek, zintxilarizek, hainbeste pregunte tekniko harin. Igual hor sobe laguntzi eskatu bikot, komendu el publiko, dozunan da. Bueno, atxuten esan da, azkanengo kuek, ondi ez udaletxeko genti onda, ondi ez alkartasunako eskatu dabe, Andra Maizetako egunero kalien, gero beste batek gatibu,
Trikitizakuek bota dauie Xavier Leten, hau oso pertsonala da, alzu bota Pixisen bat, edo seguzune? Hombre, Pixis salien, oso salien, bai, bueno, igual gaurko elkarrezketen hildotik, boga-boga bat baldin bada. Boga-boga, eta topaingot. Igual ez da oso originala, bai, bueno. Bai, hildora duen, no? Hildora du, horri txikinot. Beti, boga-boga, ez dakizela topakoten Spotifyen, Adibidez. Boga-boga marinela, Bai, edozein, oso laboa salien nahi eta, bueno... Mikel Laboga? Bitu, jazta, urtean dauzku. Eta gero musika internazionala asko entzuten dute bai, bueno, edo zer. Mikel Laboa, tondozungo da. Musika bakotzak beran momentu deko, eta... Mikel Laboa nadaku txoria-txori, martxa baten lehen notak, ez hau ez da berana. Txoria-txori, aita semea, orduan, izarren hautsa, sorterriko koplak... Zakusune, edozein da, izarren hautzako oso kriston kantida, bai, apurtzu tristetxu, igual ez da, o triste, bai. Bai, nik uste dut zeu zer hobi haue, elkarrizketi oso ondo zunde. Zino bota, seguzune, zeuri moten txuna... Liste bat deitu dio nik horretako. Liste bat ditu izu? Venga, hor dutxu listi, ia. A ber, que boten biztazu artista. Venga, Gure Bazterrak. Gure Bazterrak? Bai, pedazo canción. Amendako Gure Bazterrak. Bai. Vale. Gure Bazterrak... Vale. Gure Bazterrak eta gure jentea. Oskorri eta Mikel Laboa. Ez, Gure Bazterrak da, bai, Mikel Laboana. Da gana zuzeneku egin mingot. Ondo. Da holan, apurtxuete sentiten gara bauri kontzerto baten gauzela. Igor San Cristobal izpizu hau kintxo hemen elkarrizketatan, eskerrik asko Igor etorti gaitxik, hau zeuretxi da, noiz zeu zer bako zuen bauri, hemen gauz, da beste eskuzitxu bedako nintzeuaz elkarrizketatuteko, telefonoz edo zuzenien, gonbidatute zauz. Eskerrik asko zeuri, aukeri motitxik. Osondo, ontxe guez, Mikel Laboan Gure Bazterragaz. Mi esker, dan hori, zorion txuak izan, eta hurrengor arte. Maite ditut maite gure bazterrak, lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak, lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten usten. Orduan azten bai naiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite gure bazterrak, lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak, lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten usten. Orduan azten bai naiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten.